Nik uste hemen, bueno, ez denak, baino basaudetela hainbat instituzio ezberdinetatik eratorritako proiektuen ordezkariak edo bultzatzaileak. Galdetu nahi nizuenea, zuen artean elkar ezagutzen zinaten, zuen arteko proiektuak ezagutzen zenituen, zuen artean harremana dauden, jakintza trukaketa. Ba bai, nik uste dut, bueno, ni behintzat danak ezagutzen ditut, eta proiektu bakoitzaren ezagupen, bueno, behintzat, superficial behintzat, bai, ezagutzen nuen, eta gutxi gora bera, sakontasunean igual ez ezagunena hori azkenekoan mugalarian barruan egindana. Bueno, gutxi gora bera bai, baina igual sakontasunarekin ez. Guk bai ezagutzen gara Moi eta biok eta elkarlanean ibili gara. Hasi ginen, beraiek hasi zirenean lan egiten, ez? Hezkuntzan, ba Martin Padronekin egin zuten hori, ba ikusi genuen elkar interes komunak genituela eta elkartu ginen, ba honetan reflexio komun bat egiteko. Eta gero denboran ere elkartu egin gara Maia eta biok eta Ana baita Aden eta bueno, ba kruzatu egin gara. Baina egia da beste proposamen batzuk ez ditugu nik ez ditute hain ondo ezagutzen, naiz eta gertuko proposamenak izan eta nik eskertzen ditut horrelako espazioak ezagutzeko eta ba zertan gabiltzan jakiteko eta dialogatzeko, ez? Bai, gure kasuan antzerako gauza da Aderen bitartez egia esan gaur egun haien boletinaren bitartez, bueno, eta dantzaguneako boletinaren bitartez, errazagoa da topatzea proiektu hauek eta gehiago jakin nahi badozu ba, ikertzea horren inguruan. Gure kasuan elkar lana egin dugu artaziak ekin. Baina beste guztia bapur bat bai boletin hauen bitartez gaur egun ba, zerbait bada zabaltzen ari zaigu. Bai, guk ere antzeko, guk, bueno, haien gertutasuna batikan gertuago ditugunak batez ere seguraski gure lan ere muak Gipuzkoa izan da, Gipuzkoakoak gehiago ezagutzen dituen eta besteak ba, jarraipena egiten diegun arren, ba, agian, bueno, azalekoa da gehiago daukagun ezagutza. Baina, bueno, jarraipena egiten diegu, bai, zu komentatzen zenun komunikazio iturri bitartez. Bai. Ba, nik apurtuko, nik ez, esateko beste zea bat, adibidez, zera Moie 3 eta egindakoa, nun ongi ezagutzen, eta guen ja askoz hobeto ezagutzen dudala. Eta nik usteet gauza pilo bat egiten ari garela, zera hau da konstatazioa. Eta gertatzen dena da batzutan ibiltzen zehala beti olako orejeraz edo, zera, da geho, gertatzen da agian zure alboan, zure ekosistema horretan eta dagoen hainbat gauzak eta, ba ez tezula denborarikan, lasai ibiltzeko, eta baita ere aztertzeko pizkatxo bat, zer egiten ari garen elkar komunian, eta alako horrez egatik anik uste, ezkertzen dala pilo bat, alako puntu bat behintzat, eseri, kontatu, eta guztion artean zea itxeko bai. Bai, bueno, gutxo gora bera esan da dago dena, ez? Nik, bueno, Maiderrekin hartazekin lanean egon naiz, eta Ana eta biok lanean gaude, egia da, Igorren proiektu batzuk ere hartazekin bitarte ezagutu ditu, ze beraiek egin dituzte saiakera batzuk, igual, ba, dauden pertsona batzuk batzeko bezala, eta hori, dantza mailan badaude proiektu batzuk ez ditudanak ezagutzen, baina ere interesgarria espazio hauek beste eragileak ezagutzeko, ez? Agian pixkatu urrutiago geratzen diela. Ba, biez irakaslegoak, berriz eguneko jendea eta bar, ez? Oso, no? Lehen aurreatu izuet, pixkate, galdetuko nizuela proiektu guzti hauen alderdi, bueno, haulenen inguruan, egindako akatsak edo lortu ez diren helburuak edo normalean beti, bueno, alderdi ederrenak erakusten ditugu, baina ze gauzeak etzen dituzten berriro egingo edo ze gauzak egingo zen dituzten beste modu batera, edo, bueno, venga. Nik alde batetikan lehen komentatu dudana, nik uste gertatzen dela, bai? Lehengo edizioaren energia hori berreskuratzeko, bigarrena egiten baldin baduzu,
beti zaila da, bai? Lengoaren zea berria, berritasunaren zea energia hori, benetan oso, nik uste oso, oso, oso politia dela, bai? Guk adibidez, 10 urtez ja daramagu alako beste kanpaina batekin eta ikastolaz ikastola joaten, eta zaila da alako energia edo energia horri, edo holan eustea eta mantentzea eta eskolak eta ez dakitzer eta holan, bai? Orduan ikustet batzutan oso kapazak garela, edo behintzat nire ikuspuntotikan oso kapazak garela, ba, proiektu holan zea ba, berritzaileak edo alako liluragarriak edo izateko, gero nola mantendu, bai? Lehen norbaitek baitareaz aipatu du, bai? Nola mantendu hori eskolan, bai? Lengua etorri da, ara, ze politia, bai, eta geho, bigarren zea, bigarren edizioa eginen aldugu, aiko joplinez, bai? Hoi da bata, nik ustez, bai? Bigarrena, nik ustez, zera, ez dakit nola, osea, suposatzen digun esfortzua ikaragarria da. Alde batetikan eta bestaldetakan, Ainhoak baitare esan endula, bai, bai, osea, dinamika bat dakazu normalian lan egiteko, eta, bueno, nik uste energiaz baitare nahiko limitatuta gaudela, bai? Orduan, bi munduak eta elkartzeko nik uste oso polita dela, alako estanda bat edo bezala egiten dugula, eta oso, zea, politak edo ateratzen direla, fogos artifiziales eta koloriak eta ez dakitzer, baina egila da baitare, bertan ematen dugun esfortzua ikaragarria dela, eh? Ikaragarria, orduan gero, eta beste bat, eta beste bat, eta beste bat, nik uste talako energia zari naiz beti, barkatu, baina egia da, eh? Alako maili horretan eta mantendu behar duzula, tzunda, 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 eta drogari gabe, gaina, orduan, en fin. Ez dakit, gorputzaldian adibidez, nik uste dut lehenengo fasean, zura dizua saldu? Lehenengo fasean, bai, ja kontatu pixkat goizean, baina, bueno, lehenengo edo oztopoa izan zen lenguaia, ez? Lehenengo material idatzi genuen gure lenguaia, dantzako lenguaiarekin, eta etzun funtzionatzen, urruti gelditzen zen eskontzatikan. Eta gero, bigarren zailtasuna aurkitu duguna izan zen, lehenengo hori lehenengo fasean ere, ez? Bigarren, lehenengo eta bigarren urte horietan, uste genula guk zuzeneak, dantzagunetik, zuzeneak harremanen jartzeko ikastola guztiekin nahikoa zela hau martxan jartzeko, eta hori utz handi bat izan zen, ez? Osea, guk espero genuen ja material genula, eta bueno, hau, baser la bomba, venga, zabalkuntza, ras, eta erantzuna izan zen, bueno, kasi zero. Eta hor galditu ginen, nola, hau nola egiten da, osea, zer faiatzen da hemen, ez? Eta gero hasi ginen, bueno, lehenengo eraldaketa lenguaia hori, no, urbilduz eta metodologia eta ez, guzti hori bereganatu pertsona profesional baten bitartez, hori transformatzeko, eta deskubrimendua izan zen, bueno, berritzeguneekin kontaktuan jartzen, eta bueno, berritzegun justo konkretu honekin, bueno, pues eso, konexio edo implikazioa aurkituz gero, claro, oso erreix, bueno, erreix edo behintzat gurea guretzako inaccesible izan zana, orain accesiblea da. Kontakt nolabait, claro, guk nola san, somos extraños, o sea, no el mundo educativo, estegu ezagutzen los modos de funcionar, los lenguajes, ya no solamente escritos, no la barrutik, ¿es? No la funtzionatzen dan, oso mundu handia da eta bere kodigo propioak ditu eta guk ez genuen ezagutzen. Orduan eta bai, barruko pertsona batekin eskutik helduta, ba askoz ere erresagoa, ez? Bezaki zerbait. Horretan gehitzea ere, gure prozesua behintzat izan dela ezagutzen jutea, ez? Eta ezagutze jun hortan, eta bai guk beraiei, eta beraiei guri, ez? Ba, horrasi duela gauza funtzionatzen, ez? Ez da izan, osea, nik sentitzen dut, ba, orain, ba, gauza lasaiago batean gaudela, eta hortik ere lan egitea interesatzen dela, ez? Lasaitasun bat, ezagutza bat, ez? Bai, irakasleekin ere bai, ez? Lehenengo tailerretatik, ba, azkenekotara, ba, ez dakit, beste sentsazio bat zegoen, ez? Beste, ez dakit, barneratze bezala bat, ez? Azkenean, bueno, hori. Bai,
Bai, bueno, zuei entzuten, pentsatzen nengoen hori, baduela alako bi aspektu, ez dakit, elkarre lotu daitezkenik, edo, baina hemen oso agerian daudenak, eta bada, irriki, zuke komentatzen zenuen irriki eta energia hori, ez artistak proiektu bat burutzen dugunean, daukagun ilusioa, bizioa, gogoa, eta gero horren iraupena nolako zenbatekoa dan, eta bestalde eskolak eta eskuntzak eskatzen duen alako sistematizazio eta errepikagarria izateko oza, behar hori ez. Eta ez dakit guztiz lotu daitezkenik, agian batzutan gauza batzuk pasatu aldira sistema horietara ikusi dudanean zuek irakaslei klaseak ematen ari zenietela, pentsatu dut, jo, hor bai dagoela transmisio, prozesu bat, guk artistak moduan ere, landu eta jaso izan dugun moduko bat, ez? Baina oso neurri txiki eta limit, mugatu batean, orduan, zer da, badagoela alako lan, azpi lan hori, dala, eraldatzea, jendearen pentsamoldea, begiradak, hezkuntza hori ba, beste modu bateko izateko, ez? Orduan, artistak daukaten implikazioa eta helburua batzutan, ba, egia da, oso intensoa da, baina oso epe laburrekoa. Ematen, sensazio hori daukat. Eta hezkuntzak behar du hori, gero egonkortasun bat eta beste erabateko lana, ez? Bai, egia esan, ni pentsatzen ari nintzen are ari hortatik zijoan, agian, bueno, utxunei buruz ari gara hitz egiten, eta, bueno, ba, pausoak aurrera emateko bilatzen ditugu utxuneak, agian zuke aipatzen dituen bildoiek sortzaileak eta ezitzaileak, bi figura horien artean sortzen den utxune hortatik aukera bat ikusi beharko genuke, esan edo, bueno, sormena agian beti ulertzen dugu klabe artistikoan bakarrik, eta beste etzaigu sormena iruditzen eta eraberean hezkuntza iruditzen zaigu dela, ba besterik gabe zuk esan duzun gauza sistematizatu bat, ez? Bi bideo hoietatikan eta bueno, gu behintzate dantza honetik gure hildokin ere bate betetzen, osea bere bati joan bideo hortatik, ba formazio eta sorkuntza bidetik, ba nik uste utxune hori ba bai detektatu dugula eta hor formazio eta sormen aukera berriak bilatu behar ditugula. Zene, gorputzari gara etengabe aipatzen gaur goizean, ze azken batean dantza gorputzarekin egiten da, eta bueno, dantza eta gorputza sormen artistikorako elementu izatetik aparte eta modu zabalago batian, ba gaur goizean zer ikusi ditugun proiektu guztiak, agian hor dago gabezia, baina hor dago puntua, ez da? Aurrera egiteko eta lanean jarraitzeko. Ninen una esan da, ba, igual, ba, hori, ze natura daukaten proiektuek, ez? Ba, iraunkorragoa edo esplosiboagoa edo, eta nik uste dut, helburuan arabera direla, ez? Osea, helburua baldin bada, hori, ba, esplosio bat izatea eta katarsi bat egitea, ba, ondo dagoela zerbait puntuala, ez? Eta helburua, beste nola batekoa baldin bada, ba helburu horiek bilatzera jungo gerala, ez? Baino iruditzen zaite bai, ba artistei buruz hitz egiten denean, bueno, ba artistek egiten dutena da sormen prozesu bat martxan jarri, ez? Eta hori nik uste dut bizitzako leku guztietara eraman dezakezula, ez? Sormen prozesu bat izan daiteke terapia bat, izan daiteke ba irakasle batek egiten duena bere eskolan, ez? Berekin eta ordun ez niruzke separatuko beste hitzaileak artistak. Hola, bueno, ez dakit, orain buratzen zaidana, ez dakit ze pentsatzen zuten. Ez ni ados nago, baina baita interesantea iruditzen zait beste eredu hori artistak egoitzan eskola batean adibidez. Artista bat bere esperientzia, bere ikusmira, bere hori, bere bitxikeri horrekin sartzea eta denboraldi batean horregotea gauzak nahasten eta proposatzen. Baina hori eta hori aldatzea ere. Osea, modelo hori izan daitekeela era interesante bat. Bai, guk gure esparrotik ba
eskuntza artistikotik, ez? Beste era batzuk ere bilatzen ditugu, ikuskizuna edo sormen prozesu horiek ez dituztenak garatzen, ez? Eta hemen, bueno, lehen komentatu dugunez, denbora uste dugu garrantzitsua dela, leku berdinean insistitu eta baita denboran zehar eman behar diren prozesuak, baita ere daude limite ekonomikoak, itxegin ditugunak, eta nik esango nuke baita gure esparruan hau gorputzarekin egiten dugun balana ere nola da, investigazio bat dela baita. Orduan hor gaude, ikerketa horretan, ez? Orduan zailtasunak ere ikusten ditugu gauzak egiten gauzen bitartean. Eta hau, bueno, igual beste modu batean planteatu behar dugu, eta hori, bueno, ba, interesgarria da, baina baita ere bere zailtasunak ditu, ez? Bai, baina alde horretatik baita ere, nik bastante berandu iritsi naiz, eta hor atzekaldianetan engola, baina egia da agian, osea, garatzen ditugun proiektuetan, zuk aipatu dituzu helburuak, bai, aldez aurretikan eta ipintzen direnak dire helburuak eta gero etortzen direnak gero emaitzak dira, bai. Batzutan nahasten ditugu, ez bakarrikan, baizik eta emaitza bat atera denez, ba orduan hau helburutzat hartuko dugu. Orduan honek zertarako balio du? Bertan atera denez, ba orduan ez dakit zer, bai. Batzutan pizkatxo bat trampa bada, Baina egia da ari garela ikertzen, osea, gure proiektu guztiak eta ikertzekoak ziren. Azken finean, gure mugalariak adibidez, bai, emaitzak gutxi gora bera egian aurre ikusten ziren, baina ez hain garbi, bai, ezin dugu oraindikan alako helburuak eta hain garbi planteatu, oraindikan alako fase horretan eta gabiltzalako. Baina egia da baita ere, nik uste dut, behartu egin behar dugu gure burua, haizu, zehatzagoak izan beharko gara baita ere, definitzen proiektuak, helburuak ongi zehazten, bai? Gero emaitzetan orduan ja, eta horretan benetako aurrera pausu bat emango dugu, bai? Zegoen ematen du, bueno, zerbait egin dugu, emaitzak atera gara, edo atera ditugu, eta emaitza guztikin iaia ados gaudela, bai? Urrengo pausua, gure 2.0 partikularra, izango leike orduan, aber nola definitzen dugun ongi gure proiektuak, ongi definitu gure helburuak eta emaitzen arabera orduan, birpasatuko ditugu, planteatu behar ditugun helburuak, bai? Orain ez como el todo vale, bai? Ez da egia, barkatu, exageratzen ari naiz, baina egia da, bai, begira zen olako emaitzak atera ditugun, ze ondo, bai, eta hau, primeran, eta harremantzeko, ze ondo, eta ez dakitzer, primeran baita ere, orduan ematen du, ia alako tresna edozein gauzarako izan gaitezkela, eta egia dela, oso baliagarria garela, baina alik eta zehatzen, definitzen baldin badugu baita ere, gure zea, ba orduan eta seguro erabilien izanen garela, bai? Segun eta espero dut behintzat, Edo behintzat beste erronka bat izan daitekeela alako... Haren nintzen pentsatzen gure bigarren utza handia izan zen, baino kudeak eta ekonomikoaz. Baino, bueno, hortik ikasten ari gara, baino alde positiboa ere izan du, ez? Momentu, oportunitatea agertu da momentu oso fragil batean, nun gure proiektua ez zegoen ez hemen, ez hor ez dakiz zer, eta gu hala ere aurrera egin dugu, diru seguru gabe. Eta, ez dakit utza izan dela, ondo pentsatuta agian ez, baina zerbait, bai oztopo bat, eta, gainditu beharrekoa igual ez. Nik aldera bat botatzeko zen, nien pixkan museon ere mutinator, eta, zenbait esperientzia ezagutzen ditut bai museoak eta bai artistak alde batetik, eta bai museoak eta ikastetxeak harreman nahiko gertukoa daukagu normalean. Baina zen galdera botatzeko, ia zuetako baten batek edo hemen dago norbaitek, ezagutzen dut zuten proiekturen bat, bai museoak, bai artista talde bat, edo eskola bat, edo denalakoa, eta bai ikastetxeak, pixka talderdi formaletik edo, hirurek batera elkar lanean haitu zeaten proiekturen bat, edo zera, hori etorzea burura eta ez dakit. Ez
Bueno, guk baita bueno, gure lan asko museoetan egin dugu eta bueno, orain gutariko bate buru belarri dago baita Tabakaleran eta bertan egiten den mediaziotik edo egiten den lana askotan implikatzen du auzokoa, ikastetxea eta batzutan artistak eta beste batzutan ez. Ez formula edo modu ezberdinak bilatzen dira horretan lan egiteko. Ez dakite proiektu konkreturen bat edo ezagutu nahi duzu. Askotan ikusi dituela, ba, museoak eta artistak, igual ez dakit, erakusketa baten irakurketa berezi bat egiteko, bai. Edo dena alakoa, eta museoak eta ikastetxeak, ba, tematika gai bat, edo dena, edo txango normal bat egiteko, edo, bueno, bisita bat. Eta, pos, hori galdera zen, pos, ia, baten batek, edo utxune bat, dibentzat igual, jardunan lehuetan ikusetan utxunea izan da, ez antolatzeekiko baizik eta dagoen utxune bat, hiru horiek bateratzen dituen, esperientziaren bat, edo proiekturen bat, edo bai. Zerbait. Igual nik emango nioke itxa nitari, baina nik ez dut hau ondo ezagutzen, baina adibidez Bilbon museotik planteatzen diren programa batzuk dira artistekin baita, oza, museotik planteatuta, baina artistak ikastetxeetan egiten dituzten esperientziak. Ez? Baina nitake. Maiderrek nahi du nik itzegitea, atoa kosta. ba, bueno, igual aurreratuko naiz apur bat, baina igual zuri erantzuteko balio dit orain txe garatzen ari garen proiektu bat Tabakaleran dago oraintxe egiten superberde eta oso zakize punturaino hitz egiteko gaitasuna daukadan ze oso estoan gauden, ez? Baina osa, triangulazio horrekin probatu nahi genuen Tabakaleran egongo den lehenengo erakusketa ja izango dela udazkenean. Ja hasi lantzen ikasle, bueno, instituto batekin dala Usandizaga Donostiako institutoekin eta ikasle batzuekin. Eta, osa, asmoa da, erakusketan dauden edukiak, ezagutzak, beraiek dituztenekin partekatu, kasu honetan bideoaren inguruan izango da. Bideo gintza, bideo artelana eta bar. Eta bestalde baita ere, momentu batzuetan artistekin lanean jartzea, igual ez dira justo erakusketan egongo direnak, batzu bai, baino beste batzuk ez, baino bereikin lanean jartza. Eta gure kasu hontan, igual ez da adibiderik onena, baina bueno, kasu hontan guretzako erronka nagusiena da lan hau nola itzuldiko den erakusketan bertan. Osa, fizikoki edo irakusketak irauten duen bitartean ze poso utziko dugun, osa, gure hezkuntza mediazio lan honek ze poso utziko duen erakusketaren transformazio hortan ere bai, o nolabait ze dialogo izango duen, me expliko, ez, más o menos. Eta hori super zaila, osa, erronka bada. Guk badakagu bat, eh? Justo ointze bertan ari gara Balentziaga Museoarekin eta zea egiten. Orduan ibili gara pizkatxo bat sormen prozesu bat edo garatzen batez be publikoa ikusten. Nolako ibilaldian, zen nolako ibilaldiak eta egiten zituzten eta holan. Osea, lehenko fasea oaintze bukatu dugu, alako nola bihurtu museo bat, koreografi bat, jendearengan batez be oinarriturik, eta oain da hori nola zabaldu, bai? Bion arteko zea, ordo noain, alako mediazio horretan eta justu oaintze bertan bukatu dugu, eh? Ze lehenko fasea, bai? Orduan gauza da nola koreografiatu museoa, bere kolekzioa, eta hor jendeak eta egiten ditu ibilbideak eta harremana eta museoarekin eta hori, orain hori badakagula mai gainean lehen esan dugana, helbururik iaia, osea gauza da kaixo, zemu, zerbait elkarrekin egiten dugu primeran, baina orain zerbait dakagula, bai, orain zer egiten dugu honekin, ai dios, fase honetan gaude, enela, ai dios. Eta gero badago oso esperientzia polita, Gasteizen, justu Artium eta eraiki behartzenean, arte derretako eraikina nolabait ere aldatu behar zen, ze beste zea bat eta hartuin behar zen.
Eta momentu horretan justu, horko konpainia batek, Teatro Paraisok eta, aprobetsatu zuen, eraikin horretan, erabat, zea, eraldatzeko. Bai? Eta kolekzioak baita ere, eta kolekzioetan baita ere, bakauzak itxeko, ez dakit zer, osea, momentu konkretu batean, gero ja... Bai, agian ikuspuntu aldatzea da, hau, esango dudana, baina agertu dira hemen proiektu asko eskolara jun direla. Agian horre denetan ikusi ez dudana da, haber begiratu den ja eskoletan egiten dena. Osea, eskoletan bertan badaude ja proiektu eta irakasle askok gauzak egiten dituztenak. Orduan, iraunkor izateko bide horretara, bueno, helburua bada iraunkorrak izatea zuen proiektuak, zergatik ez begiratu ja egiten dena eta horrekin batera abiatu, kanpotikan zerbait berria ekarri beharrean? Nik uste dut hori dela egin behar dena. Ezagutu zertan dabiltzaten eta baita... zeintzu diren beraien interesak, naiz eta zibili orain hortan, ez? Eta beharrak. Eta zuk dakasun proposamena horri lotu. Esan nahi dut, eskola ere komunidade bezala herrian txertatuta. Osa, bai, hor, komunidadearen denak, bai irakasleak, bai ikasleak, bai familiak, osa, hori da gaur egungo eskolaren errealitatea. Orduan, artistak aparte bezala, ez bueno, ba, hiritar moduan, ez dakit, agian komplejua da, baina eskoletan gauza asko gertatzen dira egunero. Osa, ez da, ez nago erabatados irudi horrekin eskola zerbait karratua, beste garai batekoa, estatikoa, hori ez da gaur egungo eskola ere. Hor bizirik gaude, irakasle eta ikasle pilo bat, ez etengabe gertatzen ari dira prozesuak. Orduan, bueno, hori begiratu behar da ere. Bai. Agian gauz txiki asko gertatzen ari dira, agian ez dira ikusten, agian inork ez ditu begiratu, baina geletan gauzak gertatzen dira, sortzen da asko. Bai. Matematika klase batean edo ingurune klase batean, arrunt batean. Ni ados nago eta horregatik uste dute kasu honetan ikastetxera gerturatzen garenean, hor hasi aurretik egon behar dela denbora bat hori bizitzeko, ikusteko, zer bestela guk ailegatzen gara ideia batekin eta ez da benetazkoa, ez? Egon behar gara hor ikusteko zer gertatzen den eta horrek denbora darama. Eta hori da. Eta hori eta etortzen den kanpoko eragile hori ere gelditzea, bueno, hori ja ez dakit noren esku egongo san, baina ez izatea hori puntuala astebeteko edo hiru hilabeteko, baizik eta figura hori eskolako beste langile bat izatea adibidez. Hemendik igual ez. Eske gai hori oso interesgarria da, baina ere nik uste dut arazo asko dituela bere baitan. Guk daukagu proiektu bat gorputz tantak izena duena. Eta momentu honetan egiten ari garena da, gu, hain zuzen ere, filosofiako batxilergoko maisuarekin batera, bere klasera goaz, eta gu sartzen gara klasean, sesioa berarekin partekatu, irakasle baten moduan, eta gero, gu aurretiaz berak pasatutako ikasgaiaren materialek irakurrita, eta klasean gertatzen denarekin, 10-15 minutuko ariketa bat proposatzen dugu klasean bertan. Gela, esparru moduan, momentuz hartu dugu, esperimento moduan da, ikerketa bat, ia, noraino, hor barruan gauzak gehiegi modifikatu gabe, sortu daitekeen gorputzarekiko eta ikasgaiarekiko joko bat eta ausnarketa bat. Hala ere, nork dago hori bultzatzen, nork dago ziria sartzen hor, gu. Hau da, ez da... Horreti dinot, ikuspegi hori ere behar du, elikatu behar da edo zirikatu behar da nola baitez. Eta agian bai, artisten rol hori bai izan daiteke oso balio garria, zirikatzaile, alako infiltratu moduan, ulertzea bertoko bizikera,
jokaerak, pentsaerak, eta horrez gain beste zerbait gehitzea, edo zerbait lekuzkanpo kokatzea, beste gogoeta batzuk, eta bi, elkarre bizitza bat pizteko, ez? Baina... Bai, gauza txiki bat, gauza txiki bat. Gure esperientzia behintzat izan da ikusi dugu irakaslek behar hori badakatela eta irekiak daudela, bueno, beharra dutela hori egiteko eta gogoak dutela eta nahi dute egin. Ez dakit nola saldu. Eta nola ezagutzen da, claro, ni ados nago zurekin, Kontxi, hori, eskolan errealitatea gaur egun hori dela, eta eskarra, atoz dakizzer, burokraz, ados nago, eta nola ezagutzen da, ba, claro, kanpoan baldin bat zaude, ez dezu ezagutzen, ni bintzat orain, claro, barruan nago, prozeso baten barruan nago, beraiekin batera, eta orain ezagutzen ari naiz, eta orain badakit nolakoa den, baina horretarako behar dezu, esperientzia bat izan, ez, esperientzia bat izan. Eta ez dakit, nik uste dut, biok gaudela plano berdinean, osea, me parece como que nos estamos buscando los dos. No, no comparto la idea de que es el artista es que está todo el rato siricando y entrando. Yo creo que nos estamos buscando los dos. Esa es la sensación que yo tengo, vamos. Ni pixkate horrekin lotuta eta aurreratuko naiz, gero banatuko dizuegu ebaluazio horri txiki bat, zindagizuet oso horrez betetzeko izango dela, eta ebaluazio horri horren azkeneko puntua justo da, bueno, galdera bat baino proposamen bat, aurrera begira, ba, bi hiru hilabetean behin, elkartzeko, edo ez izatekoa, bueno, osondo, gero arte, bakoitza bere txera, nola baite, ate bat zabalik usteko, bai, hemen suertatzen ari diren, hemen dikan paterako diren, ba, nahi hoiei, ba, nola baite, ikastetxetatik, sortu aitezken, asmoak ideia, jo, zerbait egingo genuke zentzorretan, eta ez euki eskura, ba, bueno, talde bat, artista batzuk, erakunde bat, zeinen gana jo, eta zeo zerrera ikitzen hasi, ba, bueno, gure asmoa da nolabait mai hori prestatzea eta alden neurrian mai horren bueltan ba, sortu daitezken proiektu horiek bueno, aurre ateratzen laguntzea. Nolabait iruditzen zait jardunaldi hauek zerbaitetarako balio behar badute, ba, gauzak argi ikusi edo bueno, ausnartzeaz gain aurrea pausoak emateko ere balio beharko dutelako, ez? Eta bueno, hori izango da gero hor eukiko zuen proposamena eta bueno, izen ematea espero dugula. Ez, apurate, Anaren komentarioaren arira, ez, gure kasua da batxilergoko ikasleekin. Eta hor, beste esparroa da, beste behar, bueno, eta beste tensioa dago, hain zuzen ere, bigarren, batxilergoko bigarren mailako irakasleekin, haiek esaten dute, ez daukagu lekurik zuen esperimentuak, zuen proposamenak jasotzeko, zeren gure helburua da, azterketa hori final horiek eta oso agobietuta daude haien presioa hori da nire, osea nik komentatzen ari naizen mundua batez be izan hori da. Eta hor esperientzia guztiz uste dut guztiz ezberdina da eta jarrera oso askoz ere gogorragoa da. Hala ere egiten ari gara gauzak, baina bai. Bai, egia da, lehenengo hezkuntzako mundua oso desberdina bigarren hezkuntzakoa, ez. Orduan, bueno, gure esperientzia behintzatola izaten ari dela, ez? Osea, beraiek ere gure beharra eta gu beraien beharra, horrela. Bai, nik pixkata hau dana entzuten eta nire buruan sortzen ari dan ondorio bat edo konklusio bat edo da, eta igual zuek zuzendu, igual oker nago, baina agian bi gauzeta zizketan ari garela, ez? Badakit bilak lotuta daudela, baina nik uste desberdindu daitezkela. Hau da, aigea
hor artistak jartzen du eta arte sorkuntza ari gera eta artea ari gera eta gero aigia beste plano baten. Hau da, nik adibidez, ba, gorputzaldiak bezalako proiektu bat ikusten dut, bueno, benetan mugimendua eta gorputzaren mugimendua eta pixkat Martin Padronek esaten zuen, ba, mugimenduaren fundamentu horiek nola txertatu hezkuntzan eta nola txertatu personak, ba, helduagoak eta hobeak egiteko, ezta? Bueno, gutxi gora bera. Eta gero dago beste plano bat, ja, arte sorkuntzarena. Hau da, bastakit, berdin izan daiteke, ba, ikuskizun bat edo ekoizpen bat egin dezagun elkarrekin, eta irutze zait oso esperientzia aberasgarria dela, ba, bai Bizkaian edo hemen dantzasek egiten duen bezala, ba, eskolara jun eta beraiekin txertatuz, ba, ekoizpen hori egin, ba, esperientzia izugarria dela, adibidez, ba, hori, batxiller edo bigarren mailako ikasleentzat, ez? Izan daiteken bezala, ba, ez dakit, Koldo Mitxelena kulturunean dagoen erakusketa bat ikustera jutea eta esperientzia hori bizitzea, ez? Iruditzen zait, bi planoak dirala baliagarriak, oso interesgarriak, baina pixkat desberdinak dirala. Ez? Ta hor gaude, gauza bat da, benetan dantza eta mugimendua eta artea, beste arte manifestazio batzuk edo beste arte, artearen atarian, ez, jartzen gaituzten jarrera horiek hezkuntzan txertatzea, eta hori da, nolabait sustratu behar dan, ondo sustraitu behar dan zerbait, iruditzen zait, eta segurune eskolak egiten du ere, bai, horrelako ez, baina igual osatzen lagundu dezake, ba, arte munduko jendeak, ez, hori egiten, hemen ikusten dan bezala, eta bestetik dago, arteaz gozatzeko, esperimentatzeko, bizitzeko, ez dakit ez, plan hori. Iruditzen zait, ez dakit ados zaudeten edo. Bai, nik ados nago, lan ikusten dut hemen bi gauzaz hitz egiten gabiltzala, eta baita beste modu batzuk ere egon aldirela gorputzaren inguruan eta hizkuntzaren inguruan, ez? Osa, ez bakarrik bi hauek, baizik eta beste batzuk, eta horretarako baita espazio hautsi behar dugula. Eta kasu honetan adibidez, artista, eskola, eta kultur kudeatzailea edo, bueno, ba, guk ez dakit non ipiniko ginateke, ez? Zeni ez naz artista, por ejemplo, ez? Orduan, bai, ba, ez dakit, bi hildo ezberdin dira edo berdina, baina modu ezberdinetan garatua, ez dakit. Ba, pentsatzen dut baita ere, eskola bakoitzak ere izan ditzake bere beharrak, bere egoerak, eta batzutan jodezake mediaziora, edo bestetan zuzenean jodezake, ba, beste persona batzun gana. Ez dakit, nik uste dena dala baliagarria, ez? Igual espektro bat osatu dezakegu, guna aukera hauek dira, eta ez dakit, ez, lako zerbait, eta noski beste arte adierazpen batzuk daude, ez? Teatroa edo ere oso lotuta dago, ez? Gorputza adierazpenakin. Eta gero, ba, bueno, beste arte adierazpen batzuk, ez? Bai, hori, aukera ezberdinak direla ni ados nago, eta zuk egin duzun refleksio hori edo, ez, zertaz hitz egiten gaude, ba, nik identifikatzen ditut hemen bi gauza, ba, ere interesgarri, ez? Bestela dena igual zaku berdinean sartzen dugu, eta kostatzen zaigu gero, ez dakite, hori, identifikazioak egitea, ez? Baina... Ez ni bakarrik aipatu nahi nuke, behar hori aurre hezkuntza, bigarren hezkuntza, batxilleratoa, panorama guztiz ezberdina da Euskal Herrian, Gipuzkoan adibidez. Hori eta niri, bueno, ni zorionak eta animatzen zuen mediatzailei eta hezkuntzan sartu berritzegunetan, iristen da. De hecho, Lasarten zerbait ja mugitu dezue, niri Donostiko berritzegunetik, ez da, etorri, jugun mesedez gaur, atzo etzidaten utzi etortzen, Usandizaga institutotin ator, baina bida, hola dia gauzak. Eta gaur ja, bai, eta baino, esan edet, pixka bat behar da, bigarren hezkuntza eta batxilleratuan behar da. Eta iristen ari da, ba, Errenterian egiten aitzatena, eta horra igea, eta netzat, hori, ba, ez da berdina esposizio bat ikustera eramatea ikasleak pasiboa da, ez? Ez dakit arte biziak, ze, gaur entzun dut arte biziak zer da, baina ez da berdina ikasleak dantza egitea edo horrelako proiektu batean parte hartze askoz ere barrukogoa da, hor da emozioa eta... Eta arte plastikoak, esposizioak eta hori nik uste, ja, hezkuntzan oso sartuta dago. Bai, ez dakit nire esperientzia da, ez? De hecho, Bizkaiatik etorri behar izan dute batxilleratuaz eta hitz egiteko, ez? Hemen ez daukagu inune. Bueno,
Iker, aprobetsatuko bitartean. Ni bai interesante ikusten dut separatzea, esan dugun alor artistikoa eta alor pedagogikoa, baina hala ere, ikusten dut, haien kutsadura hori da benetan hemen askok saiatzen eta bultzatzen ari garena, ez? Muga horiek benetan zeharkatu ahal izatea eta bi instituzio horiek, zen artea. Artean dabiltzate edo gabiltzatenok azkenean da instituzio bat bere arauekin, bere ekonomiarekin, bere merkatuarekin eta hor gara pertsonak saiatzen garela gure proposamenak hortik bideratzen eta hezkuntzan beste instituzio bat da, beste helburu eta ekonomia bat eta hor sartzen dana, ba batzuetan ezberdintasun bakarra da hori. Beste instituzio baten lan egin behar duzula, ez? Bi hoien asketa eta kutsadura ikusten dut oso interesgarria. A ver si me salen todas las cosas que tengo dentro, ¿no? Ea barrudan dudan guztia esateko gain naizen. Atzean baduzu zerbait idatzita eta ni horregatik etorri nintzen. Eta da, harreman molde berrien bila. Uste dut horrek mugitzen gaituela hizkuntza eta zaratago, mugez zaratago, titulitisa zaratago. Eta uste dut horrek indartzen dituela bakoitzaren gaitasunak. Bakoitzak baditu, gaur egun badirudi, bakoitzak eduki behar duela bere laukitxoa galdu dugu harremanak eraikitzeko gaitasun hori. Eta edonora begiratuta, uste dut hori xe dela barruan dagoen kezka nagusia. Ez dakit. Teknologia bai edo ez, lotutako eztabaida bat den, baina bai uste dut lurretik eta lurrarekin zerikusia duen horretik aparte gaudela. Eta uste dut ez badugu jorratzen harremanak sortzeko modu berri horren bilaketa, uste dut galduta gaudela. Nik ez dut dantza egiten, nik barrutik egiten dut dantza, ez dut ikasi gorputzarekin dantza egiten deno dugu erritmoan, ni oso zinegona naiz, eta uste dut bai dantza egiten dudala eta asko mugitzen naizela. Eta gonbidatutako askok esaten ziaten aizu, baina ez da nerea, ez? Eta badira dantzaren terapeutak eta bar, baina nik uste dute ekarpenak egiteko garaian garrantzitsua dela gizarteek gizarte, uste dut beharrezkoa dela produktuak eskaintza gizarteari, egitura krisialdian daude, egitura mugitzen ari dira eta inorri etzai gustatzen erosotasun ere muntik ateratzea segurtasunez eragiten digulako eta uste dut hortxe egin behar dugula lana. Bilatu behar dugu produktu on bat eskaintzeko aukera. Uste dut hau produktu ona dena eta uste dut irten bideak eskain ditzakela eta zubilana egin ditzakela etorkizunera begira. Uste dut horren inguruan aniztasunean definitu gaitezkeela. Beharrezkoak dira irakasleak, ikasleak, beharrezkoa da beharra, beharrezkoa da dakigun guztia, pelota guztia kudeatzeko ezbaitakigun horade joan. Eta oso interesgarria iruditu zait, gero itzultzaren ideia hori, soilik helburu akatsa lantzen badugu, orduan agian aurkituko dugulako produktua definitzeko gaitasun hori horrek erakutsiko baitigu, nola izan dezakegun elkarren arteko harremana. Eta hor uste dut mugimendua dela funtsezko puntua. Nik ez dut dantza egiten, baina denok egiten dugu dantza, mugitu egiten gara eta gaur egungo dantzaren koreografiak eta performantzak ezagutzen ditut. Eta oinarritzat dute mugimendua beste puntu batetik begiratzea. Gustatuko litzaidake jakitea ea zuek uste duzuen hau produktu bat dela eta produktu bezala definitu beharko ote litzatekeen talde baten elkarlanaren bitartez. Talde anitz baten elkarlanaren bitartez. Nik produktu bat definitzea nire modura urartzen dut eta nire
ustez izan daiteke moduak bilatzea, sistematizazio bat lortzeko, aurrera eramateko, harremanak aurrera eramateko, sistematizazio bat izan daiteke. Uste dut hori dela bultzatzen ari dena, baina niri iruditzen zait malgutasunez aritu behar dugula. Ez zorrontasunez, bestela erekitzen ari garrilako zerbait, gero gauza asko kanpoan utziko dituena. Uste dut egokitzeko eta moldatzeko gaitasuna izan behar dugula. Nik uste dut produktuetan pentsatzen dugunen beti zorrontasunarekin pentsatzen dugula, baina gaur egunen gizartea malgua da, eta produktua malgua izan behar da, ezin da zorrona izan. Ingurari begiratzen badiozu, urertzen duzu produktua malgua izan behar dela. Bai, baina batzuetan badirudi paketeak eta horrelakoak egiten ditugula, birsortu egiten direla, eta nire ustez pakete eta modu horiek gero testuen guretara eraman behar direla, egokitu egin behar direla. Horri buruz ari naiz, hori esan nahi dut, beste eragileentzako leku eman behar da. Paketa puska dezaten, mugitu dezaten. Bai, produktu hitzak beldurra sortzen digu, ez da? Agian ideia, edo pentsamoldea, edo norabidea gehiago gustatzen zaigu, ez da? Nik bentsat horrela sentitzen. Vale, pues desde ayer... Atzotik nik hiru puntu ebaluatu ditut, lehenengoa zer ikusia du hezkuntzarekin, uste dut hausnartu behar duela egin dezaken eta egin behar duen zereginaren inguruan, gorputzaren zereginaren inguruan, zeregin hori irakasleek beraiek aipa dezakete, irakasleen prestakuntza akademikoan gorputza sartu behar da, bigarren puntua dantzaren sektoreak pentsatu behar du, ea ezer eman diezaiokeen gorputza kurrikuluman egotaren egute horri, eta hirugarrena dantzako prestakuntza zentroetan Goi Mailako kontserbarioak aukera bat izan daitezkeela sektoreko profesionala prestatzeko behar horien gainean. Gorputza tresna bihurtzen ari da eta gizarteak oinarritzat hartzen du oreka psikosomatiko eta soziopolitikoa lortzeko, eta kudeatzaileekin lotuta bairuditzen zaio garrantzitsua dela beraiek aintzat izatea zer ari den gertatzen, jakitea zer ari den gertatzen dantzan eta zer ari den gertatzen hezkuntzan. Bueno, yo tenía que cortar, pero solo un comentario respecto. Nik moztu egin behar nizan, baina komentario bat, Martin, esan duzunari buruz, uste dut hirugarren puntu hori dela gustatu zaidana. Uste dut askotan ateratzen dela ditugun elkarrizketatan, ez da? Nola sarritan, irakasleek beraiek esaten dute estrategiak, tresnak beharrezkoak direla, kurrikulumean elementuak sartzeko eta beste lan egiteko moduak sartzeko, eta iruditzen zait oso ohikoa dela artearen mundutik hau sartzea ikasgelan sartzera, baina oso zaila da irakasleak hau sartzea artean murgiltzen hau sartzen direnak. Uste dut, agian beharrezkoa dela artistentzat edo hezkuntzaren esparru honetan sartzen diren pertsonentzat prestakuntza bat garrantzitsu izan daiteke gorputzarekin lotuta. Bai, uste dute, horrutziko dudala, moztu egin behar.